Boxeoan hasi eta batera esnatu zen Iñaki Mendizabalen kontzientzia fotografikoa. Begiradak, odola, itzalak, lehen planoak, azken 4 urteotan ateratako hainbat argazki bildu ditu argitaratu berri den Box liburuan. Boxeoaren simbolismoa interesatzen jat, batez be. Eta, eta pixka bat kolpe bat eman ikusten duenari, ezta? Eta boxeoak horretarako errestasun asko moten dau. Benetako kolpeak dauz hor, eta ez dagoen lekuan be, zuk somatzen duzu egongo dala. Horregatik dinotzu dira, aurretik atreso bat eginda dago. Gure burmuinean, ja, boxeoak badauka eginda ja bere lekua, eta orduan hortik abiatzen gara, ezta? Orduan, nik nahiago dute ikuslearen esku itxi, eta baten batek zeozer ikusten badau, ondo niretzako interesanteagoa da. Zuk ikusten duzuna edo beste batek ikusi leikena, argazkietan nik esan nahi izan dudana, baina esan ez dut nahi ezer esan. Ez guztetan esaten da ben argazkiak edo guztetan jataz, baina gero eta gutxiago. De hecho, gero eta gehiago guztetan jataz, ulertzen ez dudazen argazkiak. Baina, bueno, edo oso kitxi izaten da benak, ez? Osea, atmosfera bat erakusten da benak, edo kontu delikatu bat sugeritzen da benak, edo ez dakit, edo simplea direnak, holakoak. Boxeoaren simbolismoa, leyenda beltza eta bertatik ateratzen diren irakaspenei eman die garrantzia Mendizabalek. Boxeoan, bizipenak dira muturrekoak. Danak, nik bizi izan ditut, kirol batzuk egin ditut, eta irabazteak eta galtzeak ez daukate zer ikusirik palas, futbolean, herri kiroletan edo boxeoan, ez daukate zer ikusirik. Humilazio gradua ez da existitzen beste kirol batean olakoan nik uste dut, nik egin dudan kiroletan behintzat. Eta lehengo egunean hori deskribatzen, ibili nintzen lagun batekin, eta sentsazioa da, zu hona igotzen zara beti pentsatzen jangoikoa zarela. Da horrela igon behar zara. Bestelan ez dago, zu pentsatu behar duzu zu baino askoz, zarena baina askoz hobeago zarela. Gero emateko daukasun tamaina, baina bueno, pentsatu behar duzu askoz gehiago zarela. Eta karo, zu igotzen zara hona pentsatzen jangoikoa zarela, eta torten da beste bat, eta zapusten zaitu. Eta da, sentsazioa da, batean, deskubritzea, zuk harima daukazula, zaten duzu, egia da, harima neukan. Eta igotzen zara hona harima guztiarekin, datortzen dela bat, eta kentzen dizula osorik. Baina osorik, dana, ustu egiten zaituztela, ezta? Eta hori da sentsazioa, da, zapustuta era bat geratzen zara. Eta gero etorri behar zara berriro gimnasioa, klaro. Bai, oso gogorra da, bai. Horregatik eurak egoten dira motibatuta 150-an. Beti erroskati pasatuta. Egoten dira, esaten duzu, baina zuk, baina eske horrela funtzionatu behar dute, bestelan gero etorriko da realitatea, bere lekuan jartzeko bakoitza, ez? Baina zu hona egon behar zara, Muhammad Ali izango bazina, lez? Gero, Mendizabal.